Marea izugarri jeitsi da, joku zairen olatua, datorrelako itxas belarra txalupak. Pieleten, Low-Topeten, Broken bihotzen, Mikel Urdangarin, Kirmen Uribe eta Bingen Mendizabalarekin batera, makina bat talde eta proiektutan disfrutatu dugu gure gaurko gonbidatuarekin. Gaur baina, bagarrako azken diskoa besapean duela etorri da bigarren kafera Rafa Rueda. Bera bizena jarri dio lan honi, Rueda. Eta gurpilak bezala, borobilak dira diskoa osatzen duten 8 abestiak. Elektronika ukitutxoak dituen pop kantu leunak sortu ditu Mungiako musikariak Jon Agirrezabalagaren laguntzarekin. Arratsaldeon Rafa, plazer bat zurekin egotea eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, mila esker zuei ere, gonbidatzeagatik. Joku zairen olatuaren zai. Rafa Rueda estudioan eta aurkeztuta dugula, heldu beharko diogu. Gaurko elkarrizketa akustikoari Iñaki Lasaren eskutik. Helduko diogu bai. Bueno, Rafa, eta lehenengo galdera da zergatik aukeratu duzu Rueda izenburua jartzea diskoari? Bueno, ja aspalditik nenbilen, nire izen artistikoarekin bueltaka, pixkat aspertuta izena bizena jartzearen kontuarekin, eta hasi nintzen pentsatzen hasieran, ez izen bat edo hartzearena, nahiko disko diferentea zen ere aurrekoekin konparatuta, eta horren bueltan lagun batekin elkarrizketa batean, tarazan gaia ume aroko kontuena eta hori, eta kontatu nion zelan eta frontoian pelotan ibili nintzen 10 urtera arte edo, nahiko Uribe kostaldean, gure eskualdean ere nahiko ezagunak ginean, ni eta, Pieleteko telebista zen ere bikotea, bera atzean, berak atzean jokatzen zuen eta nik aurrean, eta karteletan ume guztiek edo pelotari guztiek gehienetan euren abizenarekin agertzen dira. Eta ni Rafa nintzen, nik ez neukan nire abizenik hor karteletan, eta ginen Rafa Abio, Aitor Abio zen, nire bikotea eta Rafa Abio, eta orduan nion garrantzia hondirik ematen, baina gerora, zergaitik nintzen agertzen bestek bezala nire abizenarekin, eta horrekin buelta, agian ez dakit, igual abizen ez euskaldun bat nuelako, edo auskalo zein izan zen arrazoia, baina hor pizko bat horrekatzeko, kontu hori edo horri buelta emateko, pasatu zitzaidan burutik agian lan hau, eta ez bakarrik lana baizik, eta behar bada nire bakarkako proiektua emetik aurrera, Rueda moduan agertuko nintzatekela taula gainean edo diskuetan, eta holaxe sortu da. Rafa Abio, orduan aurrelaria zian, ezakit gaur erasoan erantzungo dezun, edo... Erasoan gutxi. Hemen iritsiko zeizu estu egoteko momentua, Bai? Bueno, bale, orduan bai. Defendatzen ere abila naiz. Bipareta eta dagokiona. Goiurik ezker gantxoa. Rafa, esango nuke, diskonetan 3 gauza nabarmentzen direla bereziki, izango zirela ahotsa, gitarrak eta sartutako elektronika. Eta ondo irutze bazaizu, banan helduko diogu. Oso ondo. Ahotsa aipatu da lehenengoa, orduan ahotsetik hasiko gara, eta abestien arten modu desberdinetan tratatu dituzu abestiak, ez? Adibidez, lehenengo abestian IES puntua nabaritzen da hor dauden efektuak, segitun. Baina gero baude beste abesti batzuk bastante modu biluzian daola ahotsa. Zergatik aukeratu zenun hau egitea abesti batzu modu batean, beste batzu bestean, abestiek eskatzen zuten edo ideia zenekan aurretik? Bai, ideia neukan aldez aurretik, nahiko, esperimentatzeko edo buelta batzuk emateko ere, kantaerari eta kantuak sortu ala,
hortan hasi ginen. Ez nuen nahi ere, diskoak berez oso elementu gutxi izan behar zituen, nahiz eta gero elektronikarekin janzterakoan batzuetan ez du ematen hori, ez? Osea, baina oso biluzia izateko asmoa zan lehena, eta hortarako ez nuen nahi egin ere ohiko gitarra hotz, kantautore, tankera hortako disko bat, ez? Orduan horrek lana behar zuen batetik edo bestetik, eta ahotsa oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan kantuka iaia lantzea, ez? Batzuetan disko kontzeptualetan eta alrebes egiten da, ez? Ia diskorako tonu bat bilatzen. Baina honetan, nola asmoa ere ez zan disko kontzeptual bat egin, pentsatu genuen kantuak eskatzen zuenaren arabera eta horri ekitea, eta oso ambiente ezberdinak sortu dira kantuen artean, ez? Eta denborarekin ibili gara, nahiko lasai eta bai nik nire aldetik etxean edo baita Jon Agirrezabalagak berak emandako edo mai gainean jarritako ideiekin, joan gara pizkatera ikitzen kantu bakoitzak behar zituen konponketak edo efektuak eta bai, ezberdintasuna handia daude kantu batetik bestera ahotsaren tratamentuari dagokionez. Nik ustot horrek ere aberastu egiten duela diskoaren sonoridadeak, baina hala ere uste dut kantu guztien artean eta tratamentu ezberdinak erabilita ere nahiko koherentzi puntu altu bat mantentzen dela, ez? Eza jendeari entzuterakoan edo neri bentsat entzule moduan ez dakit objektibo izan daiteken, baina ja denboratxo bat igaro da grabatu genuenetik, eta iruditzen zait hori ez zaiola arrotza egiten kantu batetik besterako egon daitezken aldaketa entzuten edo entzuleari, ez? Ez oso modu naturalian, uste pentsatzen dela hori. Bai. Eta hotxak aipatuta ez detutzin nahi aipatu gabe, abesti batzutan dakazula Bilboko Koral Elkarteko euskeri abes batza, baina askotan disko batean sartzen dezunean abes batza bat protagonismo handia eman nahi diozu, zure kasun ez dakit oso modu sutilan dago abesti batzutan de ondo entzun behar da, ez igual kasko batzukin ondo, nola utzi diozu tentazio horri abes batza bat? Ez, abes batza edo alako tamaina handiko izan daiteka ez batza bat, edo orkesta bat, edo oso ampulosoa bihurtu dezakete emaitza, ez? Orduan hori maigainean jarri genuenean, berez abes batza erabiltzaren kontua Jon Agirrezabalagaren ideia bat izan zen, eta hor arriskua argi ikusi genuen, pizkat neurri hartu behar zitzaiola, ez hartzeko zuk esan bezala behar baino protagonismo gehiago, ez? Ez ditut oso gustoko tankera hortako produkzioak eta pizkat gogotsu, halako instrumentu batekin lan egitea erronka handia da, konponketak egiterakoan, nola pentsatu eta gero uztartzerakoan gure proposamenarekin ere oso fin ibili behar genuen neurria hartzeko, ez pasatzeko instrumentu bakoitzak euki behar duen protagonismotik, ez? Eta hortan, neurtzen eta hori izan zen erronka, alako eman geniezaioken protagonismo horrek txunditu edo hipnotizatu barik, joan ginean pizkat nibelak eta proportzioak neurtzen, eta egia esan ustot hortan ere ondo egin dugula, niri behintzat zait iruditzen oso nabarmen daudela, baina bai badagoela abesbatzaren ukitua hor, eta desagertuko balitz oso nabaria izango litzateke kantuetan, ez? Ez da erreza gauzen oreka puntu hortan lekuak aurkitzea, baina hortan saiatu gara. Ahotsa zitzein dugu, esan dugu bigarrena gitarrak zirela, disko hau oso poperoa da, baina popero zentzu positibo batean, askotan popero esaten ematen dula zerbait gutxietxi egiten dela, ez da kasua,
Eta, bueno, badaude gitarra batzu pixkat folkiagoak, beste batzuk poperoagoak, nik entzuten, ni bururatorri zaiten momentu baten Sufjan Stevens, Bai. baita ere abestiren baten Bon Iverren gitarratxo pixka bat, elkarrizketaren baten bai entzun dizut Simon & Garfunkel aipatzen, zer nolako doinuak bilatzen ere aritu zara? Egia esan, bilatu, ez dakit bilatzen nabilenean zerbaiten bilan noan. Osea, ari naiz egiten dut lana oso intuitiboki, batzutean nora heldu nahi dudan jakin barik. Argi dagoena da, aipatu dituzun izenak aspaldi hontan asko entzun ditudanak direla, dela Sufjan Stevens, edo Bon Iver, William Fitzsimmons, edo inoiz ere aipatu izan dut beste talde batzuk, azken bola hontan hori entzun izan ditudanak. Adibidez Simon eta Garfunkelen kasuan atzeragotik dator kontua, eta ez da azken bolada hontan entzun izan dudan musika bat, baina gero diskoa entzuterakoan bukatu eta gero konturatu nintzen nola baiteko inkonsientzia horretan nire background hortan oso barneratuta neukala, nire arrebek gaztetan entzuten zuten musika hori. Eta kasu askotan edo kantu batzuetan, inkluso zati konkretu batzuetan entzuterakoan hau, eta hau seguro etorri zaidala Simon eta Garfunkelen eraginetik. Ez da, normalean disko bat entzun eta bapatean etortzen zaizkigun erreferentziak beti izaten dira oso hurbilekoak, edo Sufjan Stevens izan daitekena, edo Bon Iver, baina badaude beste batzuk ere agian aurretik jasotakoak, ez horren nabarmenak behar bada, baina bai, Simonekin hori, gerora konturatu nahi zen kontu bat da. Besteak, esan dizun bezala, gaur egun entzuten duen musika ere badirelako, ez? Claro. Esan ditugu 3 zirela, 2 buruz itzen dugu, orain elektronika tokatzen da, eta, ja aipatu duzu, elkarrizketan zehar aipatu dugu, hor, zutaz gain, hori, Jon Agirrezabalaga egon dela, baina beha ez da bakarrikan arduratu elektronikaz, beha izan da ere soinu teknikaria, nasketak egin ditu, zer modu izan da bien arteko elkarlan hau? Oso alde hortatik oso ona, esan nahi dut, lana aurre ikusita genuen bezala, aurre ikusita pandemia bat tartean, inorke aurre ikusten ez zuena, baina behintzat lan egiteko modua aldez aurretik aurreko diskoan ere berarekin lan egin nuen, eta pentsatu nuen ere persona egokiena zela, ez errepikatu nahi nuelako aurriko diskoan lan egiteko modua, baizik eta hontan beste modu batean lan egin nahi nuen, eta Jonek dauzkan edo daukan doaietako bat eta hundienetako bat da inteligentzia musikala oso garatua duela, ez? Orduan behar nuen persona bat nik proposatutakoari zerbait hori hasteko zerbait gaineratuko ziona, ez? Haunditzeko edo beste dimentsio batera eramateko gauzak. Eta horretarako ekoizle bati botere haundia eman behar zaio. Askatasuna berak proposatutakoaren gainean eta Jon oso ondo manejatzen da lan balditza horietan. Ez da bakarrik eritziak ematen duen persona bat, baizik eta sortzen ere laguntzen duena, eta zurek jarritako horren gainean beste gatz bat edo piperra ere ematen diona, eta hori ez dugu prozesua errepikatu. Aurreko diskoan nahiko kantuak nahiko landuak eraman nituen konponketa aldetik, teklatu asko zeuden, asko nik neuk eginak etxean, eta adibidez hontan nik kantuak biluzik pasatzen izkion, kenduta konponketa oso argiak nituen 3-4
eta bestea joan izan da ideien turraketa bat. Berak hartu kantua, berak proposatu, nik hartu emonean ibili gara pandemia garai honetan, WeTransferren bitartez ideiak elkartrukatzen eta prozesua oso naturala. Uste dut oso ondo ulertzen duela nire egiteko modua eta hori oso esperientzi positiboa izan da. Diskoaren emaitza bai da desberdina, lan egiteko modua ere bai, baina esango zenuke, Rafa, saiontan Hiri Kristalezkoan askotan entzun izan dugu, edo desente entzun izan dugu, abiatu zela orduan bide bat orain amaitzen ari dena, alegia Hiri Kristalezkoak baduela rueda honek duen lan egiteko moduaren zerbait? Bai, behar bada, esan nahi dut, azken batean, hori ekoizle berberarekin lan egiteak, nahiz eta lan egiteko modua ezberdina izan, eta gero nik disko horrekin bai eman nuela biraje antzeko bat, aurreko musika hildotik Hiri Kristalezkora nik uste dut jauzi bat egon zala, eta Hiri Kristalezkotik ona ere badagoela, behar bada inertzia berberek bultzatuta, eta agian ez da horren txokantea edo Hiri Kristalezkoan emandako jauziarekin konparatuta, eta behar bada bai jarraipen natural bat izan daiteke. Hala ere, erronka guztiz estetikoa da, baina ez bakarrik estetikoa instrumentuen edo tratamentu akustikoa gaitik, baizik eta postu pertsonala edo ez dakit nola definitu. Azkenean diskoa bakarrik egin dut, ez naiz agertzen banda batek lagunduta, eta kantuek egiterako orduan, eta kantu, hautsa eta gitarrakin defenditu daitezken kantuak basea izan da, uste eta postu bat dagoela hortan aurreko lanetan eman ez dudana edo egin ez dudana, ez? Eta nahi nuen ere hori orain arte ez egindako zerbait proposatzea. Eta, uste dut alde hortatik aurreko diskoaren inertziak bultzatuta ere, bideo honetara ekarri nauela, ez? Eta orain hori zuzenekora eramateko ordua iritsi da. Diskoaren kredituei begira, agertzen dira abesbatza bat, agertzen da Jon Agirrezabalaga eta agertzen da Rafa Rueda. Eginako lan guzti hori, eta ekoizpen prozesu guzti hori, zuzenean defendatu behar. Ez dakit oso garbi duzuen nola, eta gaur ere zote dugun lehen esperimentuaren zerbait biziko. Hortan ari gara, pixkat zuzeneko eraikitzen, formatua, formazioa, nola gauzatu, orain hasi gara pixkat horrekin bueltaka, eta ari gara, gaurkoa frogatxo bat ere izan daiteke, gero ziurrenik hobetzen saiatuko garena beste batean, baina ez dago beste modurik, azkenean ibiltzen hastea da, eta zuzeneko entakadarik, urtarrilean hasiko gara kontzertu batekin, baina asmoa printzipioz da otsaila bukaera martxo inguru hortan ja zuzeneko martxa handiago bat izatea, eta egun hortarako imaginatzen dut gauzak borobilduagoak eukiko ditugula, baina orain ari gara hori umetxoak ibiltzen hasten diran bezala, batzuetan tupustekin eta jauzi egiten diana, baina pozik eta gustora azken batean arriskoa ere maite dugu eta gustatzen zaigu. Jaime Nietorekin etorri zara gaur bigarren kafearen estudiora, elektronikak, teklatuak, baxuare ekarri du, eta gainera hirurak batera ere entzun ahal izango ditugu hainbat momentutan, taularatzerakoan formato handiagoa izango da, nondik garbi daukazu, oraindik zalantzak? Printzipioz hirukotean emango dugu lehen kontzertua, eta datorrenaren arabera baliteke, abesbatzarekin egingo ditugu emanaldi batzuk hori bai, ez dago oraindik itxita datak eta guzti hori, emanaldi bereziak izango dira, agian 3-4 bat, eta gero formazioa, printzipioz hirukote edo laukote bitarteko zerbait izango da. Askok bikotean egingo ditugu ere gaur bezala, edo bakarka tokatuko zaiti inoiz, baina da zerbait malgua, azkenean ematen du hortarako eta probestuko dugu. Bueno, entzuteko gogoz ari gara, Jaime Nietorekin batera Rafa Ruedak gaurko prestatu duena, beraz zoaz gure sete akustikora bitartean, Rafa, eta entzungo dugu IS puntua izeneko, lehen kantori bigarren kafearen saio elkarrizketatu akustikotan.
Bigarren kafean elkarrizketa akustikoak eta gaur gurekin esan da bezala Rafa Ruedaren ies puntua, nahi duztuenean, Rafa eta Jaime. Basoan bilduta baleude urkitasun artean iardetzi nahiko nituzken kaldera guztiak gauaren epelean emozioen kapamean gorpuztasun aldakorra naiz orkatzeri batetan kristala utziak agertzen dira eguna hiltzean zeudatu sentitu aldera ematu bitartean traputa ukendu artean agertzen dira kristala utziak zeru oskara bitan narrazio biluzitan kristal zatiak mentes estaliak ninfa baten berba usaintzuak bailira arambrisa libre arambrisa libre arambrisa libre arambrisa libre Hortxe ba, yes puntua. Amaiera elektroniko eta guzti, eta badator Rafa Rueda berriro gure elkarrizketa setera. Lehenengo kantu hori entzun da, eta esan dezakegu ia, bueno, primizia usaina duela entzuten ari garen zuzenekoaren defentsa honek, eta gauza ederra iruditzen ikusten, ez dituzu jarri behar hor maiko txaloak. Hauek, guk egitea hobea da. Guk egitea hobea da. Nik oraindik zalantza dauzkat. Ze, hiru pertsonen txaloak ere justu xamarrakoak geratzen dira, baina tira. Baina horrelako abestiak entzun da, txalo egiteko gogoa sartu zaigu. Eta indarrak egiten dugu txalo. Bai, baina hiru txalo dira. Vale. Ez dakit. Baina, tira, igual inmarko dunuke behin kuadrilla bat juntatu eta egitazko txalo batzuk sampleatu, baina ez direnak, ez dakit... Ez baino... Ez dakit zean zoki erraldoiko... Arazoa berdina da. Guk hemen egon behar deula, txaloikin gabe. Bueno, itea dauko baina horren gainetik, ez?
Bueno, ikusiko dugu. Bueno, vale. Hau borroka dazkagunak. Rafa, zigilu berria, zart. Eta gainera hor tartean, bueno, lehen aipatu du Iñakik ibilbide musikal luzea. Eta ibilbide horretan topatu duzun Oier Arantzabal ere tartean. Bera, zure bideoaren edo entzun dugun kantu honen bideoaren egile ez dakit urteek, bideak, ibilbideak ematen du, ez, alternatiba berrietarako aukera, eta hau izan da bat, ez, zigilu berrira jotzeko aukera. Bai, bueno, bideak edo urteak ibiltzeak ematen dizu hori, hainbat jente interesgarri ezagutzeko aukera, eta tartean, hor zarte zigilu hortan bildu garenok ezagutu alizatea ere, hortxe Oier Arantzabalez aparte, Mikel Urdangarin bera dago, Arkaitzkano, Elizabeth McLean edo Alain Urrutia margolaria ere, ez. Aspalditik entozen ja elkarrekin lan egiten, lagunak gara, eta momentua ikusi genuen zerbait modu legalki egiteko zerbait, ez? Ja gure lanak kudeatu alizateko, gure lanen gainean botere osoa edo ez dakit nola definitu, guk kudeatu alizatea gure produkzioak eta ez bakarrik hori, baizik eta sortzaile ezberdinen arteko elkarlanak ere bultzatzea zan asmoa, printzipioz. Bakoitza leku oso diferente batetik dator, aldez aurretik, esan bezala, lagunak eta elkarlanak egindakoak ginean, orduan alde hortatik ez da izan oso zaila, baina bai, 2020 honetan, geneukan pentsatuta, bazar moduan jaiotzea, eta urte berezia tokatu zaigu, baina aurrera egin beharko. Bideoklipa ikusten ari dira, streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, esan behar nuen eta konturatu nahiz hau ezin dela, esan zart estetika duela, zart estetika zein den ez dakigu, baina egia da, ipatu dituzun izen horiek, badutela Oier Arantzabalekin erotura bat, margolaria filmari hor dago tartean, Alain Urrutia, badago zerbait bideokliponen estetikan, zarten elkartu zareten horiek ere nolabait ordezkatzen zaituztena, esan daiteke horrelakorik? Fijo, azken batean naiz eta bilatua ez izan, imaginatzen dut gauza horiek agertzen direla, ez? Oierrek egin du bideoklipa, Oierrek egin zuen margolaria, eta gero Alainek bai egin du Mikelen portada, neria, margolarian ere Alaina agertzen zen, azken batean hori pertsona berdinak egonda, pentsatzen dut irudi aldetik eta usai horretan nabarmendu egin beharko litzatekela, ez? Bazalantzari gabe lotura horiek ederrak dira eta horrelaxe bizi ditugu. Segituan beste kantua entzuteko aukera izango dugu eta gainera kantu berezia, biderdian abestia entzungo dugu. Diskoa entzuterakoan gogo biziz ginen gainera, bapatean alako sorpresa izan zen, ez? Aiba, eta sorpresa horrekin nostalgia. Niri behintzat kantu horreko oso atzera armaten hauelako. Bueno, badira urte batzuk, okerrezpaniz 2002an atera zen diska hura. 17 urte egin genuen denok atzera autostop egiten, ez? Beharra zenukan, kantu horri berrikusketa bat egiteko, atzera egiteko, zergatik gertatu da hori, Rafa? Diskoa prestatzen hasi nintzanean, nahiko ahotsa eta gitarrakin eta kantuak sortzerakoan, lehen pausua izan zen kantu zaharren bertsioak egitea, grabatzen hastea. Ni gustora egon arte edo sonoritatea lortu arte, oreka, gitarra eta hotsaren artean, eta nire egiteko modua bilatzen nolabait. Eta tartean, hainbat kantu zaharren bertsioak grabatu nituen, oso modu soilu hortan, eta biderdian kantu horrek superatu inditu hainbat fase, ez? Behin ja gustora sentitu nintzanean, hasi nintzan ja kantu berriak sortzen, baina hortxe kantuak jarraitzen zuen bide hortan, eta Jonek ere gogoa zeukan kantu horren gainean zerbait egiteko eta proposatu intzidan. Kantu zahar guztiak entzun da, agian kantu hau, kantu honek euki zezakela ere lekua diskontan, naiz eta proposamen berri edo orain arte landutako ez batekin atera orain diskoa, ez? Eta horrela hori izan zen arrazoirik nagusiena, gero kantuak ere badu modu, simbolikoki ere, grabatu nuen lehen kantua da, lehen bakarkako diskoa, hortxe eman nuen pieletetik Rafa Rueda izateko jauzi hori hortxe eman nuen, eta kantu hori ere badago hontan non Rafa Ruedatik Ruedara jauzia egiten dudan. Eta
Eta horregaitik agertzen da diskontan. Bide erdira egiten ditu Rafa Ruedak jauziak, eta Laizar jauzia gure set akustikora egin marko du berriro, bide erdian berbisitatu, birsortu hori entzuteko aukera izango dugulako, aipatu dugun bezala Jaime Nietorekin batera. Bigarren kafean, badugu gure elkarrezketa akustikoetan, bigarren kantu entzuteko aukera. Bide erdian, Rafa Rueda. Bide erdian biluzik nau, hortozik nabil asfaltoan gainetik, atsegina egiten zait, lurra sentitzearen sentsazio hori, autoak kalpotik doaz, begiratzen didat euren zuzentasunetik, harritu egiten dira, barregin eta eskua altzatzen dudanean, autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero, izanez gero. Izanez gero. Ezberdintasun handia, kafea eta esnearen artekoa, agian hori izango da. Kafesnea ingustokoa izatearen arrazoia, autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero. Bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero, izanez gero. Izanez gero.
Baina hor geratzen zarete gero ez jakin garbi noiz txalo egin. Egia da, hor uzten gaituztela, elektronika isatxoiek abestian noiz bukatu zalantzan, baina, moldatuko gara, ondo harrapatzeko bere puntua. Laizter sarraskia dator, ez? Erasoaren momentua. Eta uste dut sotamanoz edo boleaz, edo ez dakit nola moldatu beharko duen rueda zer izango zen, rueda lehenengoa, etzen rueda gehiagorik izango, ez da? Ez, nire inguruan ez behintzat. Rueda, oainik ez duen behar ez da palitorik. Esan dugu bezala Laizter sarraskia iritsiko da, baina, disko hartzen duenak ikusten du kredituetan, izen desente daudela letra egile bezala. Ezagidan, ez zaizula gehiagi gustatzen letrak egitea, edo bidelagunekin beti bideak politago direlako? Ez, egia esan, nire burua printzipioz musikaritzat daukat batez ere, nahiz da, letra batzuk edo idatzi egin ditudan, baina pixkat lortxa ematen dit. Askotan irakurtzen ditudan testuetan agertzen da ere nik kontatu nahi dudan hori, eta nik egingo nuke, baina askoz ere hobeto, ez? Orduan, saiatu naiz askotan idazten, baina ez diot, ez dakit, hartzen benetako maila alde batetik inguruan oso ondo idazten dudan jendea dudalako, eta gero beste alde batetik irakurtzerakoan eta topatzen dituzulako zure barruak ere kanporatzeko balio duten testu ederrak, ez? Kasu honetan, kenduta biderdian kantua, aspaldiko kantua dela beste guztiak, idazleen testuek gainean idatzitako kantuak dira, eta hor erabili izan dut behin baino gehiagotan, Joseba Sarrionaindiak kaleratu zuen, publikatu zuen poesia antologia bat, nire nola zan, izkiriaturik aurkitu ditudan poemak, edo antzeko zerbait, ez? Bereak izan zitezken edo nahi izango zuen izatea testu batzuk aurkitu dituela beste batzuen lumatik ateratakoak, eta berak itzuli egin zituen euskerala, eta nahi pixka bat ere antzeko zerbait gertatzen zait, ez? Irakurtzen hasi eta ikusi hori barruko nire zera horiek ere dirazten dituzten testuak aurkitu, eta kasu honetan egia esan esan behar dut disko honek letra ederrak dituela, eta oso eskertua nago testu horietara heldu naizelako. Batzuetan lagunek utzitako liburuetatik, beste batzuetan nik aurkitutakoak, normalean ez naiz ezerren bila joaten, dira bidean aurkitutako testuak eta oso eskertua. Entzule jakin dezaten, ez da, Elena Olabe, Iñigo Astiz, Sarribera, Mariluz Esteban, Josu Goikotxea, Otro Lord, Inge Müller, zerrenda potentea da, eta testuak ere, alaxe, izen hoien tamaina berekoak ez. Uste Goiurik sarraskiaren aurrean jarri bartzaitula. Baina ez diogu azaldu zer den sarraskia. Ez. Sarraskia izaten da, zuk azaldu jozu. Hartzen ditugu gure gonbidatuen letrak edo abestiak, hartzen ditugu abestietatik esaldi batzuk eta galdera batzuk egiten ditugu esaldi hoien inguruan. Eta ez ditugu hausaz hartzen esaldi hoiek. Letra goiti bere irakurri. Noski. Eta batzutan ez ditugu galderak egiten, batzutan esaldiak bota eta... Hori da. Baina esaldi isilune hori betetzeko tentazioa badu elkarzetatuak egin dezake. Galdera baldin badago, erantzun behar du. Aukera asko daude. Sarraskian hasiko gara. Ari ginen Sarrionandia gora eta Sarrionandia bera, lehenengo abestia, Joku Zairen olatua, nork ez daki badatorrela eta ies egin behar dela. Albora begira gabiltza, ala bizigara aspaldian, olatupean bezala, Joku Zairen olatuaren zain. Joseba Sarrionandiaren hitzak erabilituzu disko honetan, eta, begiratzen hasi naiz, eta ikusi Sarrionandiaren 155 poematik gora musikatu dituztela, hainbat belaunaldi ezberdinetako hainbat musikarik.
hasi zan Ruper Ordorika, eta gero, hori, 155 gora. Orduan, ni jakin nahi dut, nola dan prozesu hori, zergatik Sarrion Handiaren hitzak, zergatik hitz horiek, aukeratzerako prozesu horretan ikusten duzu, igual testua gustatzen zaizu eta iruditzen zaizu, honek musikatu daiteke. Oso prozesu intuitiboa da. Osea, kantu hontan, konkretuki hau da, kantu bigarren aldiz grabatua dago ja. Aurreko baten elkarrek ateatako bilduma batean grabatu nuen, ez dakitik edo indala 2 urte, Sarriren testuekin egindako kantuetan, eta hemen bertsio berri bat egitea pentsatu nuen, eta hortan, eman zizkiguten Sarriren testu publikatu gabeko batzuk, eta 20-50 poema bat edo iritsi zitzaizkidan eta irakurtzen, honek deitu zidan pixkat. Eta prozesua hori, esan bezala oso intuitiboa da. Hasten zara irakurtzen eta zerbaitengatik testuak barrena aukitzen dizu edo ikusten diozu beste txispa berezi bat. Eta hau irakurri nuenean gaina poema super luzea da. Ez da letra osoa ez nuen musikatu igual erdia edo gitxi gora bera dago hartuta. Eta, zeukan ere ez dakit, igual orain pandemiaren kontuarekin badu gaurkotasuna handiagoa, baina gero Jokusairen kuadro hori ezagutzen duen aldez aurretik, eta hori musika entzun nion letrari irakurtzerakoan. Bigarren abestiarekin. Guazen. Neguko langilea. Martxoa da jada, neguko langilok ezin sinetxita gaude. Hau Josu Goikotxearen Ze luzea negu hau poema liburutik aterata dago. Pandemia garairako martxoa hilabete zino beha, ze martxoa izan zen, ez dakit, denaren hasiera edo denaren akabera. Edo izango te da denaren akabera martxoa. Martxoan dena gertatu zen. Martxoa da jada, hori pasatzen zaigu orain, ze ia 2021 bateko martxoa da, baina oraindik batzuk sentitzen dugu 2020ko martxoan gaudela. Luzea izango da, negu hau? Luzea izango dela aurre ikusten duzu? Luzea jada, bada. Zan nahi dut, pairatzen ari denarentzat segunduak mendeak dira, ez? Bada, eta ez dakit, oraindik nik uste dut jasan egin beharko dugula guztionek ekarri duena musukoatik hasita eta gero horrek ekarri ditzaken edo pandemiak ekarri dituen beste guztioi horrek, ez? Urteak pasatuko dira, nik uste dut gizarte moduan ere nahiko jota gaudela ez bakarrik alde ekonomikotik, baizik eta portaerak eta jokatzeko moduak, eta uste dut zaila egingo zaigula honi buelta ematea edo behintzat ginenak edo ginenaren antzeko zerbaitera barriro bueltatzea. Orduan alde horretatik ez dakit argi dago beste gizarte mota bat izango garela eta datorrenarekin kudeatu beharko dugula etorkizuna, ez? Alde hortatik, adibidez, Josuren testu hori profetikoa da guztiz, 2017an okerrez banago dago idatzita, eta kantua bukatu nuen konfinatu, baino aste bete lehenago edo 2 aste lehenago, eta gainera nola aipatzen duen martxoan eta langileak eta gelditzen diela eta bestea, esan no iba la leche, seinale bat zan, berak beste bide batetik enfogatu zuen poema imaginatzen dut, ez pentsatzen alako, baina bai. Edo agian bai eta bazekien guk ez genekien zerbait. Konfinamendu eta movida guzti honekin egia esan laguna dut aspalditik, baina ez dut elkarrekin egoteko paradarik izan azken urtean. Eta ez dugu hitz egin nolan lasai honen inguruan, baina bai, testu ederra da gainera eta ere eskerrak berari ere. Badakizu ze pasako zaiten hemendik aurrera? Batzutan pasatzen zait liburuak irakurtzerakoan, pentsatzetela, bida liburu ondatik pelikula on bat indaiteke edo ziur norbaitek telesail bat egiten duela liburu ontatik. Oain pasako zait, poema hau
Rafa Ruedaren abesti bat izan daiteke. Bidali. Iragurtzen dezu. Aizu, baino, Rafa Ruedari ez pasa, zukona balin bada utzi hemen inguruan lehenago, eta gero behar balin bada, igual pasako digo Rafa Ruedari. Badauzkala referente gehiagin inguruan. Ba, maitzeko. Sarraskia maitzeko. Zure letrekin amaitu behar genuen. Ezinbesteko zen. Eta, bigarren kafea saioan gaudenez, nik esaldia aukeratu dut. Ezberdintasun handia kafea eta esnearen artekoa. Agian hori izango da kafesnea ingozoa izatearen arrazoia. Berdin pentsatzen jarritzen duzu? Bai, metaforikoki azkenean da norberaren poliedrikotasunaren definizio bat, ez izan daiteke, ez? Batzuetan beltzak gara, beste batzuetan txuriak, eta horregaitik gara garen modukoak, ez? Eta pentsatzen dut, horrekin ere, pues, nire kasuan gainera, inkluso musikaren esparruan eman den gauza bat da, osea, inoiz ibili nintzan ere hilda jainkoa kantatzen edo bestelako askoz ere doinu leunagoak eta horrek ere edo horren esparru ezberdinetan ibiltzeko gaitasunak ere handitu egiten duela musikarian nere ustez. Batzuetan egiterakoan ausartagoak edo entzuterakoan ausartagoak gara egiterakoan baino eta danoi esaten galdetzen digutenean ze musika mota gustatzen zaizu oso errez erantzuten dugu, nik denetarik entzuten dut. Baina ikusten dugunean persona bat ja genero ezberdinetan ibili dana edo oso muturrekoak diren bi aldetan deskolokatu egiten gara, ez? Orduan, nire kasuan hori bizi izan dut eta bada modu bat ere nire alde ezberdinak ere erakusteko, garatzeko eta osotasunean hobeto sentitzeko modu bat. Gainditu duzu, sarraskia. Eskerrik asko. Hemen saritxoa prestatu beharko dugu sarraskia gainditzatik. Baina eske dene gainditzen dute. Igual gehiago ez dutu behar ditugu. Beno, arratxateko zeiak hurbiltzen ari zaizkigu, gainera, gero zozketatu behar ditugu atortxurrokerako gure 5 sarrera horiek, eta beraz, agurtu egin marko dugu Rafa Rueda, zerua bakarrik da kantuarekin esango diguzu agur, mila esker Rafa gurera hurbiltzeagatik, mila esker zuren kantu horiek mimoz eta formatu berri ontara egokitzeko esfortzu hori egiteratik eta entzungo dugu etorkizunean nondik nora, ze kontzertu, ze formatu eta entzun bakarrik ez, zuzenen ikusteko aukera badaukagun. Eskerrik asko zuei gonbiteagatik, oso gustora egon gara eta hurrengo arte. Laizter arte, Rafa Ruedaren zerua bakarrik da entzungo dugu gure elkarrizketa akustikoetan. Rafa Rueda, bigarren kafean zerua bakarrik da entzuteko prest gara, hementxe bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan. Berdina benetan ostuta egiten dut odeien zenbaketa asunak usten ditut etxera bueltan Arrotz baten gainean barreka
da berdina benetan ostuta egiten dut odeien zenbaketa asunak uzten ditut etxera bueltan hilobi arrotz baten gainean barreka zerua bakarrik da berdina benetan ostuta egiten du odeien zenbaketa asunak uzten ditut etxera bueltan hilobi arrotz baten gainean barreka Rafa Rueda, eskerrik asko, beste bat arte. Eskerrik asko.